2021an jolastu ginoan Berlinen, eta Espainiako talde batek irabazi zaban. Murtzia eta Madrileko misto bat, eta horiek irabazi zebek. Orduan, esan zen erdi txantxetan, eta esan ginoan, bueno, Espainiako talde batek irabazi dau, eta orduan Espainian inbiako da, ez da? Bai, alemaniarrak esan zeben, bai, segu behar dugu pausatxo bat, kristona izan da bai hau antolatzia. Eta, bueno, hasi ginean, eta hasi nintzen betotzen digo, Euskadin behar dugu, bultzada bat, eta justu ikusi neban, jarri zebela Twitterren Ibarko Udalak turismoa nahi zebela pizkate goraka emon, da orduan kontaktuan jarri nintzen alkatiarekin, eta esan zen, segi iruditzen zaizu, hau antolatzen badugu, Eibarren, da, esan zen, oso gona, bai. Aldaketa asko egon dira, bai. Egon da jendia lehenengo ordutik hor gaudozenak, Txabi eta biok hor gabiz lehenengo egunetik. Gero jendia jun zan, Ross 2018 sartu zan gurekin. Gero lehenengo etapian egon zan jendia batzuk bueltatu dira, beste batzuk ez dira bueltatu, eta gero jende asko pasada. Egon gara entrenamendu baten 25 pertsona, eta egon gara 4 pertsona. Aktibo, 7 bat gaoz, eta horien azkenengo 2 astetan 3 pertsona gehiago sartu dira probatzea. Gelditzen diran, eta taldia handitzen juten da. Entrenamentuak igandetan egiten dugu, Bergaran, azkenian lekua dauko entrenatzeko, gutxi gora bera, bintzat aldagelak eta gauzak lagatzeko badauko lekua, eta gero erdigunean dago. Orduan, errezagoa da jendiantzat horra gerturatzea, Ibarra gerturatzea baino, Ibarra gerturatu eta txaltza zelaen edo plazian jolaztia, ez da. Hemen entrenatzen zen duten, ez? Bai, hemen eurixitxe mazeban hemen gazpixak, eta hemen bez dago lekuik. Eta, gero txapelketetan, isa higian behin dauku bat, gehien nirenetan Madrildik gora. 3 bat ordu sartutako txian gutxi gora bera. Azkenengo, datorren egian ikungo gara urrutien dagoen txapelketa batera, dela neguko kopa, Murtzian jokatzen dena, eta aruzko goiaz. Taldia ez baduzu dena betetzen, beste talde batzu eskatzen duzu jokalarixak, eta beti dago jendia ez da dona finko talde batean, beti txapelketa bakoitzean talde batekin doia, azkenean ikasten zoiaz beti. Partietan jartzen zu pizkate gogo gehiago irabazteko, beti da txantza batzuk taldien artean, eta gero bukatzen zunean, besarka da kamisetak aldatu, elkarrekin bazkaldu, eta... Eskoletan oso ondo hartu zeban jendiak, guri esan zozkoen gimnasiako maixuek eta jakoena gustatzen gimnasiako ordua, oso gustora ibilizia zela. Kirola eta gainera mistua izaten dena, neskak eta mutila batera jokatzen debe, eta estrategia izaten dena gehien bat, eta komunikazioa. Batzutan beste kirol batzutan, taldeko kiroletan, ez da hainbeste estrategia edo komunikazioa egoten, baina hemen beharrezkoa da. Bai. Gure taldia indartzia eta talde gehiago sortzia. Nire ametsa izango zen ez jutia Bilboraino entrenamentu bat itxeko beste talde batzuekin. Nire ametsa da Eibarren talde gehiago sartzia, Elgo Eibarren, Ermuan, benetan talde gehiago eukitzia eta txapelketa onak eitxie bai gero Euskal Herrixan. Bai, atia zabali dauzko eta norbaitek intentzioa baldin badoko edo gustako bali jako mundialian jokatzia, aukera badaka. 6 hilabete daoz, preskripzioak aste honetan zabalduko dituguz, baina egongo da dia zabalik. Denbora batzuan, ordaindu arte, azkenean guk ordaintzen dugu inskripzioak izaten da, bastak izan bat izango da aurten. Lehen urtia, oin dela 2 urte berdina jun ginean, usteot izan zidala, 50 euro pertsona bat. Azkenean, instalazioak edo segurua jarri bihou, ambulantzia jarri bihou, jendiak zerbait jateko jarri bihou, horri berdaintzen dugu azkenean.